Bideo honetan, 20. mendeko artea, kultura eta teknologiari buruz hitz egingo dugu. Hemen ikusten dituzue 7 puntu dituela gai honek. Hasiko gara sarreratik, hau da. Zer den artea, zer den estiloa, artea izango da zera horiek garai bateko lekukoa da, bale? Hitz egiten dugu arte romanikoa, barrokoa, garai hartan kokatzen dugulako, garai hartako lekukoak dira. Garai hartako ezaugarriak hartzen ditu. Estilo izango da zera horiek lan talde bat edo artista batzuen komunean dituzten ezaugarri multzorri, estilo deitzen diogu. Eta gero daukagu artista horren, naiz eta estilo baten barruan egon eta garai batekoa izan, berak bere ezaugarri propioak izan ditzake, jakina. Zer gertatzen da 20. mendearen hasieran? Kristolako bultzakada, kristolako aldaketak egingo dira. Kontutan izan, garai hartan, aurreko mendean, 19. mendean, lehenengo eta bigarren guzti iraultzak egon direla. Mundu tradizionala apurtu egin da, desagertzen ari da, makinak agertzen dira, jendea, erlijioia, guztiz desberdina da. Eta arteak izango da horrelekukoa. Horrezegatik, arteak bere aldaketak izango ditu, bale? Eta egiten diren aldaketek suposatzen dutela zera hori puntu berri bat hasten garela. Suposatzen da, ez dagoela itzultzeko modurik atzera, bale? Tradizioarekin apurtu behar da. Artista ezin da erosotu, ezin da zera horiek modu aktiboagoa parte hartu behar du bere lanean, bere artean, bere garaian, bale? Hautzi behar dira garai hartako egindako kontuekin. Helburu hori dela eta zera garai hartako burgeseria ziren batez ere artisten zera hori bezero nagusiak, bezer oso sentitzen dira, ez dute ulertzen, bale? Sortzen dira modu berriak, teknika berriak, gai berriak, guaz ikusten. Bale, lehenengoa, lehenengo izango da impresionismo. Impresionismo, datorri zena, hemen ikusten duzuen, bale? Kuadro honetatik, Claude Monet, margostu zuen kuadro hori. Harrapatu nahi dutela da, zera unea. Orduan, goizeko 7etan egileak egin bazuen hori, eguerdiko 12etan kuadro hori desberdina litzateke, bale? Argia interesatzen zaie. Pintzela arinak eta azkarra dira. Askotan ikusten da hobeto urruntzen zainean kuadro horretatik, bale? Aire zabalean margostea edo gaia gustatzen zaizkie. Post-impresionismo atzetik datorrena, homogeneo. Zer esan nahi du homogeneo? Esan nahi duena da, zera ez dela talde heterogeneo, hau da, badaudela modu desberdinak egiteko. Hemen emozioiak dira super importantea. Eta batzutan beste kultura batzuetan oinarritzen dira. Hemen adibidez Polinesian egon zenean. Fobismo, beste abanguardia bat. Izena, frantzesetik dator, hemen tonu purua, nahasketari gabekoa, plano bakarra, adibidez, Henri Matisse, dantza kuadroarekin. Kubismoa nor daukaguna, zera horiek, zera super ezaguna, Pablo Picasso, Espainiakoa, Malagakoa, bere famatua den Avignoneko emakumeak, Guernica, beste bat, kasu honetan, kubismoak egiten duena da, zera forma, gure begiak ikusten dituen forma, deskonpoitzen ditu modu geometriko batez. Hirukia, laukia, ikuspuntu desberdinak, planoak apurtzen ditu. Espresionismo, beste abanguardia bat eta berriro heterogeneo da, ez da homogeneo, hau da, badaude modu desberdinak. Artista bakoitzak badaukala bere ezaugarriak, bere nortasuna. Errealitatea deformatzen dute, arte pertsonalizatuagoa da, intuitiboa, adibidez, oiloa,
artistarena. Eta hemen, kuriositate izan ezkero, ikusiko dituzu musikari begira, arte eszenikoa, zinemari begira, garai hartan egindako bebai arte berriak. Geritzen dugu apurtxo bat horretaz. Eta zeri deitzen diogu estilismo, zer den estilismo kontutan hartu, aurreko garaiko artea ezagutzen, bizi, erosten, disfrutatzen, ulertzen zutenak ziren zera maila kultural bat zeukatena, burgeseria adibidez. Baina orain egiten dena, hasieran, nahiz eta zera, baina gero denborarekin bebai zera bakarrik elite batek ezagutzen zituen, ulertzen zituen. Gehiengo pertsonak, zera garai hartako pertsona gehienek, ez zuten ulertzen garai hartan egiten ziren aurrean aipatu ditugun abanguardiak. Mendea jarraitu ala, dagoaz aurrera eta aurkitzen dugu lehenengo mundu gerra, fascismoa, komunismoa, aurkitzen ditugu zera 29ko krakea, guztiz horrez, zera hori garaiarako artistek bizi izan zuten eta eragin izango dute bere artean. Zeintzuk izan ziren garai hartan zera eragin handi izan zutena? Freud bere psikoanaliziarekin, eta Einstein bere erlatibitatearen teoriarekin. Kuriositate baldin baduzue, hor zagutu ditzakezue hobeto. Zer dela horren ondorioz? Narratibo da, eragin oso handi izan zuten zera bi horiek 20. mendeko 2. erdian, artea beti birplanteatzen ari den zerbait da, beti zerbait kritikoa da, adibidez dadaismo. Dadaismo apurtzailena, garai hartaraino mugimendurik apurtzailena izan zen. Absurdua izan daiteke definitzen duena dadaismoa. Surrealismoa hori oinarritzen da zera psikoanalizean. Famatuaren bat, Dali. Gure ametzan gure beldurra hor oinarritzen dira. Neodadaismoa. Neodadaismoa beste berriro. Hemendik importantena happening edo performance. Eta horiek zuzeneko ekintzak dira, hurbiltasuna bilatzen dute zera ikuslearekiko hurbiltasuna, esperientzien bila, ikaslearekin esiak hautzi nahi dute, pentsarazi nahi dute. Hemen dituzu esteka batzuk, non garai hartan egiten ziren kontuak ikus ditzakezue. Guretzat gaur egunean igual, baina garai hartan guztiz apurtzaileak izan ziren. Eta beste puntu importante bat, egon gara ikusten nola, elitea, burgeseriak edo pertsona ikasiak ziren garai hartako arte ezagutzen zutena, baina denbora joan ahala, herriak, jende gero eta jende gehiago, parte hasi zen hartzen artean, Eta horretarako zera industria bat, zera industria horri esker, gero eta jende gehiago jasa, zinea, ikusiak zituzten zera sortzen ziren lehenengo pelikulak, lehenengo musika, gero eta jende gehiago disfrutatu aldu garai hartako arte horiek. Eta berdin hemen dituzue zera garetan egiten zena. Badoa zera mendea aurreratzen, protagonista super importantek izango dira gazteriek musika, egiten ziren rock and rolla, egiten ziren zera punk, egiten ziren zera hip hop, egiten zen eta bar horiek izan ziren bere janzkeran, modu provokatzaile bat, industria garai hartan zera horiek, irratia, prentza, telebista, gaur egunean internetean, hori esker garai hartan egiten ziren zera artea zabaldu egin ziren. Onaino heltzen da.